Txapela buruan ibili du Aitor Elordik apenas kendu ere egin gabe atzo jantzi ziotenetik. Lotarako eta justu, ez? Azkenien sari handi bat eta oso pozik lortutakoakin. 7 urtean une gogor asko bizi izan da maila bitarra atzetik datozenen ispilu honena da. Nik neupen pentsauko gaur hemen binakako txapelakin egongo nintzenik, baina sos moduen lan asko inde. Lortu hogu eta nik lortu hogu, beste askorepe lortzi ekiko dabe. Arazo fisikoak tarteko Zabaletarentzat aurtengoa izan da txapelketari gogorrena. Oso gogorra egin zaite hasieratik, txapelketa hau dudakin hasi nintzen, hainbeste sufrituta, gero gehiago postutzen zara. Elordiren laguntza ezinbestekoa izan da etxarrikoarentzat. Beti nola alaitxu ikusi dudan, pozik entrenamendu guztietan, partidu guztietan, horrek ere bai, niri ere bai asko transmititu dit eta lagundu dit. Txapelarekin baino gehiago gelditzen naiz berarekin egin dudan harreman horrekin. 4 txapel irabazita, bakarra falta zaio Nafarrari maiz, retegi eta 3 jon errekorra berdintzeko. 5 txapela ateratzen baldin baditut, egia esan pasada bat izango zen niretzat. 3. lauterdian eta txapeldun binaka Elordi denboraldiko ezusteko da. Une honetan pilotarien rankinean lehen postuan dago. Ostera, egixe esan ez jakin ez da beste notizion bat emotoztezune.